Gazte izatea komplexua da, ez bairik gabe. 30 urte atzera egiten badugu, Euskal Herrian 10 gaztetik 2 euskaldunak ziren, eta gaur egun 10-etik ia 6 dira euskaldunak. Normalean jendea harritzen denean igual, ze ondo hitz egiten duzu euskaraz, eta nik esaten dut. Ez, bertza naizelako eta batzutan esaten diate ez Gasteizkoa zarelako, ez? Frantzeuskarari eta euskainolari buruz ari garen, ez? Adibidez, nire lagun batek idatzi zuen, Seixo ez erantzutea olako gauzei. Orduan, Seixo da, ze fuerte bezala esan horiak egualdean. Gazteriaren izkera avanzatzen da a toda hostia. Bai. Parranda, txalainean, itia. Gau pertsa, gau bakarrik, Pertsa. De chill, hola. Euskara ulertu modernoa izan daiteken zeo zer bezala. Gaztaroan oso importanteak diala pertenentziazko taldeak. Taldean, euskera zinezkeros nire aleginak koste txikiagoa izango du. Irabazi edo galdu, estetikoki zaldi lasterketak ederrak dira. Luis Villen antolatzen den Kentucky Derby zaldi lasterketak milaka lagun biltzen ditu. Eta 1874an izan zuen estreinaldia. 1973an sekretariat zaldi odolgarbiak kronoa minutu eta 59 segundotan gelditu zuenetik, ez da oraindik gainditu duen zaldirik jaio. Pegaso zaldi hegalariak aixe jaitsiko luke marka. Baina horixe da mitologiak duena, mito hutsak direla. Horra hor Ikaria irla, Greziak dituen 6.000 irletako bat. Izena, Ikaroren mitoari zordiona. Badakizue, eguzkira gehiegi hurbildu zen mutikoa. Eta bai, Ikarian egun eguzkitsuak dira nagusi. Baina munduan famatu bihurtu duena, bere biztanleen bizi esperantza da. Asko, 100 urte baino gehiago bizitzera iristen baitira. Baina zahartzarora iristeko, gaztarotik pasatzea ezinbestekoa da. Ez da, Kike? Bai, guztioi pasatzen zaigu. Hasieran ez dakigu ibiltzen ere eta guztirako guraso edo lagun maiten laguntza behar dugu. Gero eskortzen goaz eta haurtzaroan murgiltzen gara, bizitzako garairik garrantzitsuenetarikoa. Izango garen personaren oinarria finkatzen hasten diren hori ikasketa esanguratzuz josia. Gaztaroa hori bai garaitzela, abentura osea eta lehena modiak eta mundua jan eta bizitza eateko garaia, dena posible dela sinisteko une oparoa. Gazte izatea komplexua da, ez bairik gabe. Gara eta ez gara, transformazio etengabean gure lekuaren bila. Identitatea eraldatuz eta sendotuz pilatzen goazen esperientzien baitan. Eta urteak aurrera doazen heinean, garai bateko gazteak gaur egungo eskarmentu handiko adindun bihurtzen gara. Lasai, Kike, ondo sartu zara. Bai, zuri ere egokituko zaizu. Hori espero, bestela seinale txarra. Gizarte bakoitzak gazteengan islatzen ditu bere etorkizunerako asmoak eta nahiak. Baina baita ere bere frustrazioak eta lortu gabeko helburuak. Hizkuntzari dagokionez ere, aurrak eta gazteak izan ohi ditugu gogoan. Baina gaur gogoan ez, gaur entzun egin nahi ditugu. Zer diote gazteek euskararen inguruan? Bi hitz esango dizkizuet, eta erantzun beharko dirazue burura etortzen zaizuen lehen biziko gauza. Hitzak dira, euskara eta gazteak. Bale. Barnetegia. Bale? Eskola. Gasteiz. Joseluak. Kontzertuak, musika, kultura. Bueno, lehenengo hitza horra burure etorkizuna, ez da? Bueno, Gasteizen momentuz, gazte gehiago hitz egiten dugula, baina oraindik gehiago behar dugu. Oine asko aldatu dela eta zorionez, hobeto daola. Entzuten duzu, euskara, gazteen ahotan? Bai, leku batzuetan, bai. Jendea ez du iaz euskeraz hitz egiten, Gasteizen. Adibidez, Bilbao eta Donostin, jendea dago. Bai. Da gehiago euskaraz daki dela, baina ez dugula erabiltzen. Bueno, nire kasua da. Que sería bonito que se hablaría más. Ni ez dut entzuten asko. Eta jendea badaki. Jakin badaki, ez? Baina ez da erabiltzen. Aprenden ahora inglés. Euskera para hablar solo aquí, en país. Hay gente que viene de fuera que también lo está aprendiendo y yo creo que es bonito, es un
el habla nuestra aquí del País Vasco que se tendría que fomentar más, vamos. Gazteek eta helduek eman dituzten erantzunak oso antzekoak izan dira. Harritzekoa dena. Izan ere, gazte izatearen ezaugarrietako bada, helduei aurka egiteko gogoa. Askotan, arrazoi guztiarekin. Barkatu izaro, baina enagoa doz. Kike, hemen gazterik bada, ni naiz. Bai, baina gaztetan eztabaidatzeari gustu hartu eta orain ezin eztabaida on bati muzin egin. Kike, zu beti gazte. Izaro, nahi bai. Aizu, Kike, eta baldakizu Gasteiz izenaren jatorria? Ez dut uste oso garbi dagoenik, ez? Ez? Aiba. Gasteiz izenaren jatorriari buruzko teoria pisutsuenak Gasteitzetik datorrela dio. Eta bere lehen aipamena 1025ko Donemiliagako kodean jasota dago. Aspaldiko kontuak. Gaur egungo gasteiztarren bataz besteko adina 55 urtekoa da. Ezin esan gazteak direnik, baina ez da zaharrak ere. Hori bai, denak bere hiriaz disfrutatzeko prest. Gurera bueltatuta, gazteen euskararen ezagupenean izan den aldaketaren adibide garbienetako bat Gasteiz dugu. En Vitoria-Gasteiz, donde hacen la ley. Capital artificial de un país singular. Leo, Samu, Garazi, euskaldunak, gazteak eta gazteiztarrak. Duela 50 bat urte, zuen tipologiako gazterikia ez zegoen Gasteizen. Nondik atera zarete zuek? Zein da zuen familia genealogia? Bueno, nire kasuan, aita eta amak euskaraz egiten dute, eta guketxean beti egin dugu euskaraz, aizpak eta lauron artean. Egia esan da oso gire euskaldunean hasi izan naiz, beti musikarekin eta euskal kulturarekin oso lotuak egon gara etxean. Baina bai egia da, bai nire ama eta bai nire aita ere biak euskaldun berriak direla. Haien familietan aitona monek ez dute inoiz euskara egiteko aukerarik izan. Baina bai egia da, nire amaren partetiko familiak esfortzu handia egin izan duela beti, haien seme alabek euskaraz ikasteko eta euskaraz egiteko, orduan nolabait hori ere guri iritsi zegun nire aizpai eta bioi eta horren kontzientzia hartu dugu ez nolabait. Zuzomu? Nire kasua pixkat ezberdina da, nire gurasoak ez dira euskal hiztunak, bai bere garaian hasi zirela euskaltegian gutxikia ginen, anai txikiagoa daukat eta ikastolan hasi ginenean, beraiek sartu ziren euskaltegian gu gehien bat etxerako lanekin eta laguntzen saiatu nahian, eta betidanik saiatu izan dira gu euskal mundu horretan sartzen, bai. Nire kasuan, nire gurasoak ez dira ez euskaldunak eta ez euskal hiztunak, eta berez, nik uste dut, hizkuntzarekin izan dako harremana izan da igual gehien bat nire ikasketa prozesuarekin bat, eta handik nera bezarotik aurrera eskolatik kanpoko harreman horiek sortzen joan enean edo militantzia arlo batzuetan ibili enean euskararekin beste harreman bat sortzea. Eta hemen Gasteizen, ze espaziotan norekin egiten duzue batez ere euskaraz? Lagunen artean, bai egia da agian txikitatik daukadan lagunekin ez daukadala ohitura euskaraz egiteko. Ikastolatik ezagutzen garen arren, baina bai egia da joan naizela gero eta harreman gehiago egiten euskaraz. Eta bai daukadala gero eta lagun gehiago alor informal horretan euskaraz egiteko. Nik uste dut Gasteizen hitz egiten dela euskaraz, jendeak uste baino espazio gehiagoetan, normalean jendea harritzen denean igual, ze ondo hitz egiten duzen euskaraz, eta nik esaten dut. Ze beltza naizelako eta batzutan esaten diate ez Gasteizkoa zarelako, ez? Orduan, egia da, dauela ez dakit, beste igual tokiekin konparatuz, igual iztun gutxiago, baina nik uste dut gero eta gehiago. Bai, estereotipo bat badago, ez? Gasteiztarra balin bazara eta are gehiago, ez balin bazara zuria, ematen du, ezin duzuela euskaraz jakin, ez? Dago faktore bat nik uste dut aldatu egin dela nire euskararekin harremanean dela, kontratu naizela oso garrantzitsua dela, pertsona bat ezagutzerakoan hasieran ezarritzen dugun hizkuntza. Handik hasita gero eta harreman gehiago izaten ditut euskaraz, gero. Hori asko gertatzen zaigu igual lagunekin, guztiak dakigula euskaraz hitz egiten, baina gure artean ez dugu ateratzen, arraroa inkluso delako gure artean euskaraz hitz egiten. Batzutan inkluso deserosoa. Ezagun batek baino gehiago esan dit, a mi si me hablas en euskera yo no te voy a contestar. Baina gertatu izan zaitere pertsona batekin betidan ikasteleraz egin izana eta esatea, biak mintzatzen gara
euskeraz eta eroso gaude horretan, goazen egitera, eta gertatu izan zait. Eta zer egin beharko litzateke gazteen artean Gasteizen euskarak gehiago erabildaden? Erreferenteak nik uste. Adibidez, gu hirurongan sortu den olako sentimendu bat sortuko duen zeo zer. Nik uste dut alor informalean ere egin behar dela hor batez ere. Ze azkenean badaude ume gaztetxo asko lotzen duten euskara, eskolarekin, egin behar duten zeo zerrekin, ikasi behar duten, apur bat inposaketa bat izango balitz bezala. Eta ere apurtxo bat euskara ulertu modernoa izan daiteken zeo zer bezala, eta edozein alorretan erabili dezakezun zeo zer bezala. Inkesta soziolinguistikoen arabera, 1991an, Euskal Herri osoko 16 eta 24 urte bitarteko gazteen artean, euskaren ezagutza 22an kokatzen zen. Baina 2021an, 30 urte beranduago, kopuru hori bikoiztu baino gehiago eginda. 158ra iritsiz. Gazteak bejonde izuela, hori bai datua. Olatz, nabarmena da, gazteak gero eta euskaldunagoak direla, ez da? Bai, 30 urte atzera egiten badegu, Euskal Herrian 10 gaztetik 2 euskaldunak ziren, eta... Bi besterik ez, Bai. Eta gaur egun, Euskal Herria hartuta, 10etik ia 6 dira euskaldunak. Lurraldeka, ezberdintasunak egon dira. Igoera apalena iparraldean gertatu da, eta eaen nabarmenena, igoera nabarmenena gaur egun 10etik ia 8 euskaldunak dira. Bai, esan behar da, geroz eta gazte euskaldun gehiago ditugu, eta horiek euskaldundu dira batez ere eskolatik. Bigarren hizkuntza bezala jaso duten. Eta hobeto moldatzen dira euskara ezten beste bi erderetan. Eta horrek eragina du, erabileran, eta bar. Beraz, Euskal Herriko egoera guztiz aldatu da, azkenengo urte hauetan. Bai, 80ko hamarkadan euskara bizi berritzeko ekimenak bideratu ziren hain zuzen hiztun berriak sortzera, hezkuntza formala eta helduen euskalduntzen bidetik, eta horrek eman ditu bere fruituak. Bai, adibidez, duela 30 urte gutxien gazteek erabiltzen zuten. Eta gaur egun aldiz zenbat eta gazteago orduan eta gehiago hitz egiten da euskaraz. Erabilera aipatu duzu, ezagutzatik erabilerara aldago jauzerik edo nola gabiltza erabileran? Gizarte elebidun batean erabilera beti egongo da ezagutzaren azpitik. Batzutan badirudi gure helburua izan behar dula, hainbeste euskaldun gara, erabilera ere hortara iritsi behar dula. Eta hori ez da erreala, horrek ez suposatuko luke euskaldunok, elebidunak izan da ere, harremanduko ginatekela gu bakarrik, euskalduno bakarrik. Eta hori ez da gertatzen, eta ez du gertatu behar ere, ez? Eta orduan, gauza bada gaitasuna, eta gero faktore ezberdinen arabera egiten dudan autu hori. Eta ze faktore dira, horre garrantzitsuenak? Nagusienak esango nuke, batetik testu ingurua, zure harreman sarea, zure inguruan zenbat euskaldun dauden, hizkuntzari ematen diozun balioa, prestigioak, eta zure hizkuntza autuan horrek ere eragina izango du, eta eragina izango du lehen aipatzen genuen gaitasun horrek ere, ez? Gaztean kasuan gainera, gazteak sozializazio prozesua garrantzitsua da, eta garrantzitsua da, esan nahi duten hori ondo asaltzea, txispakin asaltzea, beraz, hobeto moldatzen bazera beste hizkuntzan eta ez badaukazu bestelako motivaziorik identitarioa edo ideologikoa edo nekez egingo duzu gehiago kostatzen zaizun hizkuntza horretan. Lehen aipatu duzu Euskal Herrian euskara gehien egiten dutenak haurrak eta gazteak direla. Bai. Hau hemen gertatzen da, baina leku gutxitan gertatzen da hori, hizkuntza gutxituen artean. Hizkuntza gutxituetan askotan gertatzen da belaunaldi zaharrek hitz egitea gehiago, adibidez, lehen aipatutako kale neurketak metodologia hori erabiliz, hemen egiten dugun Euskal Herrin, egin ditugu Galesen 5 herrietan neurketak. Hor Galesen bada irla bat, Inismun izenekoa, ipar-mendebaldean dago, eta bertako garapen agentziak eskatu ziguten, interesatzen zaigu zuek egiten dezuten hori, ahozko erabilera hemen ere neurtzea. Eta 5 udalerri horietan guztietan gazteek hitz egiten dute gutxien. Eta aldiz, 5etik 4etan adinekoak eta helduek gehiago. Beraz, denborarekin adinekoak dira eta helduak hitz egiten dutela gehien, arrisku egon daiteke hizkuntza hori desagertzeko. Antzeko zerbait gertatzen da galegoarekin.
Galegoa egoera guztiz zaurgarrian dago. Eta ez bakarrik azken 20 urteetan hiztuna galdu dituelako. Galera hau batez ere haur eta gazteengan eman delako baizik. Belaunaldien arteko transmisioa eten eginda neurri handi batean. Horregatik, Tanxugeiras bezalako taldeek galegoz egiteak berebiziko garrantzia du galegotik urrun dauden gazteak hizkuntzara gerturatzeko. Bueno, zure ustez esparru landu beharko lirateke lehentasunez gazteen artean erabilera sustatzeko. Nik uste dut sustatu behar dela gaztei interesatzen zaion hori. Eta zer interesatzen zaio gaztei? Gaztei interesatzen zaie kirola, musika, ikusentzunezkoak, sare sozialak, lagun artea, beraientzat oso garrantzitsua da lagun artea. Gazteek esaten ziguten, gure nire kuadrilla familia bezalakoa da. Ia familia bestain besteineko garrantzia du adin batzuetan gehiago. Esan nuke, bai. Eta lagun artean egoera ezberdinak ondo adierazteko, humorez, amorrua, pena hori guztia, asaltzeko baliabide linguistikoak behar dituzte, beraiek nahi duten txispa hori lortzeko. Ez daukazu inpresioa helduok gehiegi eskatzen diegula gaztei hizkuntza kontuetan? Bai, eskatzen dieguna helduok egiten ez degun hori. Eta lehen hasierako datuetan esan dugu gazteek eta aurrek hitz egiten dutela helduek eta adinekoek baino gehiago. Eskatzen diegu eta gainera nolabait badago kontu eske bat, ez? Gehiago espero genuen eta hori jasotzen dute beraiek. Nik uste begirada aldatu behar dela edo modua eta gazteek informazio oso interesgarria ematen digute hizkuntzaren egoerari buruz. Beraz, esango nuke gehiago galdetu beharko geniekeela eta batez ere gehiago entzun. Eta ea, aipatzen ari zaren gai interesgarria hauei buruz zer dioen gure belaunaldien mailak. Jasmin naiz, 29 urte ditut, Marseillan jaio nintzen, Frantzian, baina gaur egun Iruñan bizi naiz. Iñaki Martínez de Luna Pérez de Arriba naiz, arabar patateroa, Euskaldun berria, Gasteizen jaioa eta orain Araban ere bizi naiz. Iñaki, Jasmin, nola ikusten duzue bata bestearen belaunaldia? Bueno, belaunaldi gaztea ikusten dut euskararekin hurbil, naturaltasunez ikusten duela euskara eta askotan euskaraz bizi direla ere, ez beti, ez da gutxiago ere. Gazteentzat euskara da hor dagoen zerbait. Ez diote horietako asko garrantzi handirik emango, baina ez dute urrutiko kontu bezala ere ulertzen. Ni euskaldun nintzen aekan, euskaltegian, eta goizeko klasetara joaten nintzen, ordutegiaren gatik, eta goizean norekin topatzen nintzen klasean, jubilatuekin, eta haiekin hitz egitean pixko bat, deskubritzen nuen, haien seme alabak bai ikasi zuten euskara, haien iobak ere bai ikasi zuten, eta sumatzen zuten familian utxune bat zegoela, zergatik, haiek ez egitelako euskaraz. Orduan, ari dira berrartzen, bere garaian aukerarik ez zuten izan ikasteko, nolabait. Gainera hor gertatzen da oso gauza interesgarria, guraso gazten portaera. Euskaldunak direnen artean, adin hortan, erderera jotzen da askotan, baina umeak tartean, umei euskaraz egin behar zaie. Aspaldin agertu zen gizarte arau bat, inon idatzia ez dagoena, eta zen umei beti euskaraz egin behar zaie, ez da. Eta hori da belaunaldien arteko transmisiorako funtsezkoa. Gero bueltan badauka alde ilun bat, ze ume horiek helduei erderaz entzuten badiete beti, hori imitatuko dute. Bai, ni iruditzen zait interesgarria esaten duzuena, batez ere badaukadala sensazioa Iruñan orainik harritzen garela ikusten dugunean olakoa, ez? Terraza batean eserita eta amona bat bere alaba eta iloba, ez? Etortzen dire, kafe bat hartzera, eta hiruak hoien artean mintzatzen ere euskaraz, eta orainik harritzen gara, nolabait reflejo ezkarelako orainik ohituta olakoak ikustea, ez? Zer eskatuko zeniokete belaunaldi bakoitzari?
helduen belaunaldiari Euskara ez da bakarrik akademia bat, kendu kutsu akademikoa, eta gazteei izan zaitezte ziur, hartu konfiantza eta egin. Nik esango nuke, belaunaldi guztiek behar dugula hizkuntzen pluralean, errealitatea nolakoa den ezagutzea, eta euskararen egoera ere horretan kokatzea. Hori ulertuta, ja norberak baliabide propioak aktibatuko lituzke, euskararen alde interes pixkat handiagoa jartzeko edo. Pitxinak hizkuntzen arteko nahasketak dira. Hiztun komunitate desberdinen arteko harremanetan sortu izan direnak. Komunikazioa ahalbidetzeko. 17. mendean euskarak eta islandierak sortutakoa kasu. Euskal arrantzaleek islandiarrekin tratutan erabili zutena. Baina badirudi tratu guztiak ez zituztela ondo itxi. Harrigarria den arren, 2015 arte Islandian euskaldunak hiltzea legala baitzen. Maili, euskarak eta frantsesak ez dute pitxinik sortu, baina hemen iparraldeko gazteen artean frantsesaren eragina somatzen da, ezta? Bai, ez bakar gazten izkeran, azkenean, diglose egora batean dago euskera hemen, zapalkuntza egora batean, eta orduan non nahi topatu dezakegu frantsesaren eragina izkeran, bai euskeran, bai erabiltzen hitzen autuan, bai esaldien joskeran, edo esaldien ordenean, bai, denetan topatu dezakegu. Zu iparraldeko atzara? Ez, ni Donostiako naiz, infiltratu bat naiz. Infiltratu bat, baina gaia asko ikertu duzu, ezta? Bai, nire mastera mailerako lana izan zen, landu nuen Baiona inguruko BAM eremuko gazteen hizkera, duela urte bete amaitu nuen lana, eta orain segitzen dut doktore txatesian horretan. Eta nolakoa da, orokorrean gazteen euskera maila? Komplikatu da esatean nolako den gazten euskera maila hasteko ez baita, gazten euskera bakar bat. Dependitzen du azkenean zure testu ingurua zein zan den, nun ez izaren, ze eskolara joan zaren, nun mugitzen zaren, zure isialdea, orduan ezin dezakegu esan badagoela euskera bakar bat gazteena, baina, ikus daitekenez badira ezaugarri batzuk topatu ditudanak amankomunean nire lekukoen artean. Esate baterako? Kode aldaketa erabiltzen dute, orduan frantsesezko hitzak esartzen dituzte haien esaldietan, laburdurak erabiltzen dituzte, denek badute ere harremana sare sozialekin eta horko hizkera erabiltzen dute, oro har nabaritzen da frantsean eragina maila guztietan. Eta iparraldeko gaztek ze referentzi kulturaletatik edaten dute? Badira pila bat, egia esan. Gehien harritu nagoenetariko bat da ues hitza, arabismo bat da. Eta esan nahi du, kaixo edo zer modu, egunon nahaste bat da, agurtzeko modu bat. Ues maile? Ues, adibidez, edo izatatu ues, takitxo, agurtu duzu. Hori tortzen da Pariseko aldiritatik, azkenean hango rapak izugarrizko eragina du frantziar kulturan, eta horrela iritsi da arabismo hau, Baionako kaleetara. Besterik? Adibidez, ikastolatik etorri direnek erabiliko dute beri izan horrein esateko berari. Ahoskeran ere aldaketak beti esan beharra da betzi, hori ere torre frantsesetik eta berro da aldria. Betzi. Hori entzun daiteke eta kurioso da, nik hori ikusi dut ere Marokotik ere datorren gauza bat dela, orduan, Eta sare sozialetako adibideak badituzu? Zuen konversazio informaletakoak edo? Baditut lagun baten konbertsazioak, orduan irakurriko ditut. Izena ez esan baizpada. Ez dut esango ez. Adibidez, nire lagun batek idatzi zuen haue no zexo hor, orduan frantsesezko esapide bat, eta bukaeran hor, eta gero, zexo ez erantzutea olako gauzei. Orduan zexo da, ze fuerte bezala esan gozten horiak egualdean. Ikusten da horre, nola nahazten diren bi hizkuntzak. Hemen beste bat, adibidez, lauak inguru ongi, lauterdi gehiago en fait. Hori, en fait, frantzesta biltzen esan molde bat zateko, hobe da lauterdietan. Goiek badute antzekotasunik euskainolarekin? Bai, biztan denaz. Aldaketa dagoena da euskainolarekin da referentzia kulturaletan euskainola bere izen horrekin ere aldarrikatzen dela. Ez etxil mafia, eusko printxez, olako terminoak erabili dituzte, orainik hemen ez da, frantzeskara ez da erabiltzen hitz bezala. Eta adineko batzuei entzun izan diet esaten, oraingo gaztek ez baitute euskera ondo egiten.
seguru nago haien aiten amonek gauza bera esango lieketela, beraz galde diezaietela. Nere hizkuntza euskera, nere hizkera euskainol, ez dita bainago dezibelean tanon, igandea dezul xaropa txitxarron. Eta zer egin genezake? Hizkuntza bere gain eroso adierazkor bat lortzeko beti erdaren makuluetara jo gabe. Nik hasteko galdetuko nuke zer den erdarazko makuluak ez erabiltzea. Esan nahi dut, gauza asko guretzat dienak jatorrak edo betikoak, galtzeran edo frantzian eragina dute, ez? Orduan, hori zer den ere zehaztu barko txateke hasteko eta zergatiko te den hain txarra. Beste kontu bada, behar bada errekuperatzea gure aiton amonek sain zituzten landare murekin dutako esaera batzuk, zergatik ez itanoa sustatzea, baina, komplikatu izan daiteke hori ere musorraldunetan ere. Frantzeuskarari eta euskainolari buruzari garen ez, ze alde on eta ze alde txar edo arrisku ikusten dizkiazu? Alde honak dira hori azkenean baliabideak ditugu, da beste modu bat ere adirazteko behar bada modu original batean. Azkenean ere izan daiteke modu bat jendea ez dana oso erosen ditzen edo euskara gaitasunarekin, erosen ditu dadin euskaraz egiteko, nagen ez da osoki euskeraz, baina hobeto da hori frantzez egita baino zuzenean. Dudari gabe. Alde txarrak, nik uste garrantzitsua ere kontzientzia izatea eta jakitea euskarak bizi duen testu ingurua zein den. Ez dagoela hizkuntzen arteko oreka bat. Ez kontentatzea horrekin bakarrik, baizik eta gauza bat nola egiten dugun lagun artean eta gero, bultzatzea ere batua eta erregistro formala eta hizkera mota guztiak, erregistro guztiak euskeraz. Eta zuk, sare sozialetan edukiak sortzen dituzu? Bai, TikToken, Instagramen, saiatzen naiz euskerazko eduki batzuk sortzen eta horrela ere euskera erakustea ez dela bakarrik seriosei buruz hitz egiteko, baizik eta edoze gauza egiteko. Utsi horri. Esker. Sare sozial zaharrenak ez dira 25 urtetara iristen, baina gazteok beraiekin hazi eta hezi gara. Giza evoluzioaren lehenengo natibo digitalak bilakatuz. Baina zein hizkuntzatan komunikatzen gara bertan? Gazteen Euskal Behatokiak 2023an egindako ikerketa baten arabera, 15 eta 29 urte bitarteko gazte ia guztiek gaztelania erabiltzen dute sare sozialetan. Gainera, gehiago dira ingelesa erabiltzen dutenak 162, euskara erabiltzen dutenak baino 151. Beraz, sare sozialetan euskara erabiltzen duen gaztearen abatarra ondorengoa da. 20 eta 25 urte bitarteko emakume Gipuzkoarra. Zeu, Izaro, zorionak. Eskerrik asko, Kike. Bizu baino zuk, 24 baino gehiago dituzu, ez? Bai, baino gutxi. Orduan ez. Eta beste gauza bat. Zuk Euskara Abenturan parte hartu duzu? Bai. Pota pilula. Euskara Abentura ekimena 2018ko uztailean abiatu zen, eta arez geroztik arrakasta itzela izan du. Espedizio bakoitza Euskal Herriko 7 lurraldetatik datozen 15 eta 17 urte bitarteko 125 neskamutilek osatzen dute. Eta euskara sustatzea eta euskal kultura lantzea dituzte helburu nagusien artean. Irune Alaiz zergatik elkartu gara hemen? Euskara Abentura espedizioa hasi zenetik urtero bukatu dugulako hemen espedizioa hilabete luze pasa ostean. Beti hemen? Bai, orain arte. Arrazoi berezeren bat edo? Ez, hasiera baten kokatu genuen leku bat, guretzako berezia bihurtu da naia, eta hemen urtero momentuz. Eta Euskara Abentura bezalako egitasmo bat nola sortzen da, nori bururatzen zaio horrelako erokeria zoragarri bat? 2015an Boizeko jaialdi ospakizun baten bueltan, bertan, apur bat berezia da, baina bertan elkartu ziren Euskal Herriko zenbait kide, gaur egun elkarteko kideak direnak, euren artean hitz egiten, euskararen inguruko zalantzekin eta hausnarketa holan, aisialdi eremuan, eta hoietako batzuk bilak izan ziren rutak etzalean, batzuk gogoratuko dute rutak etzale hori, eta kriston oroitzapena zeukaten euren motxiletan. Eta esaten zuten, holako zozer egin behar dugu, baina Euskal Herri mailan eta gazteekin. Momentu horietan esaten zuten, hau ezinezkoa da, ez dugu egingo inoiz, baina 2018an hasi ginen lehenengoarekin, eta geroztik
gaur egun arte. Eta zer helburu nagusi izan ditu Euskara Abenturak? Euskara Abenturaren ardatza Euskararen sustapena da gazteen artean. Guk lan egiten dugu gazteen artean, erabilera hori benetan berpisteko, esango dugu, baina horrez gain, baditugu beste helburu batzuk ere lantzen ditugunak espedizioan zehar, besteak beste, euskaltzaleak diren gazteen sare bat sortzea, eta gerora, beraiek ere, nortzaki olako proiektuak abiatuko dituzten, eta Euskal Herria zeharkatzen dugunez oinez, Euskal Herriaren ezagupena, gure ondarearen, kulturalaren, historikoaren, transmisioa eta balio positibo batzuk ere transmititza, ez? Zer egiten duzu hilabete horretan zer? Euskal Herria zeharkatzen dugu herri batetik bestera, oinez egite ditugu etapa horiek, eta gero badaukagu guk edukia ditzen dioguna, egitarau bat antolatzen dugu hilabete osokoa, eta bertan gure asmoa da Euskal Herrian egun daitezken ate ezberdinak irekitzea gazteei, batzuk ezagunak egiten zizkienak, beste batzuk sekulan ez dituztenak ikusi, gai ezberdin askotarikoak, eta hori da guretzako uste duguna dela, gehigarri bat espedizioa dauka. Ze gazte motak parte hartzen du, hor gainera baldintza batzuk bete behar dituzte, ez? Euskal Herriko txoko guztietako gazte datoz, bakoitza bere realidadearekin dator, batzuk bere inguruan ohitura daukate euskaraz hitz egiteko, beste batzuk ez dute batero ohiturarik, ez da aukerarik beraien inguruan hitz egiteko euskaraz. Orduan, oso polita da, ez? Azkenean elkartzen direlako realitate ezberdinak eta beraien artean, asko ikasten dutelako, ez? Eta bakoitza bere euskalkiarekin eta sortzen da olako guk beti esaten dugu moduan espazio seguru bat eta arnasgune bat, oso aberatsa dena. Eta erabileran nabaritzen duzu aldaketarik hasieratik bukaerara edo bukatu ondoren? Bai, urtero ikusten dugu zelan hasiera baten gazte batzuk badatozela hor intseguritate kutsu batekin, ez? Euskararekiko eta erabilerarekin eta hor zalantzati egoten direla, baina bai egiten dugula lan baita ere, beraiek segurtasun horrekin jardun dezaten euskeraz, ikusten dutelako ez direla epaituak izango, eta hilabete amaieran, polita da, familiak eta esaten digute, orain euskal musika entzuten du, euskaraz lehenengo hitza egitera ausartzen da edozein tokitan, naiz eta ez izan euskara igual toki horretako erabiltzen den hizkuntza, ez? Guk ikusten duguna da, azkenean hilabete bat, 24 orduz, 31 egun elkarrekin sortzen diren harremanak, direla gero luzera mantentzen dituztenak, ez? Hori zuk esan duzu, baina entzun dezagun zer dioten parte hartzaileek. Zergaitik eman zenuten izena? Lagun pare bat apunte jatezen aurreko urteetan dago nintzen itxeroten nire urte izen da izen. Lehenengo edizion kiston propagandata intzuen telebistatik handa ikusen dut dani, horrea jongo nintzake. Jendeak oso ondo hitz egin zidalako esperientzia honeri buruz. Lehen guzinak errantziten eta gero ere bai lagun bat joan zen eta errantzuna hitzon gizagoela, así que nik esperientzia guela pasatu nahi nuen. Zuen herrietan normalean zein hizkuntzetan aritzen zarete? Ni algortarra naiz, da orduan gehien hitz egiten den hizkuntza gaztelera da. Kaleko negoziotan edo hor bai tarteka gaztelera erabili behar dela, baina generalen nire ingurun behintzat euskera zibiltzea. Bilbon erdia eta erdia gutxi beti. Lagunakin euskaraz eta segun ze personakin erdaraz. Ni hasi eta ezi euskaraz einaz, inguru dana euskalduna dekot, ikastolan be euskaraz eta danak euskaraz. Zer sentimendu eragin dizkizue Euskara Abenturak? Onja paseu eta gero nostalgia purre pai, bueltetako gurie, xerpa muduen badabe. Niri kriston postasuna, entzuten genuelako euskera eguneko eunean, eguneko ordu guztietan, da azkenean gu ez gaude hemen ohituta horretara. Eta zuen herrietara itzultzean, aldaketarik egonda hizkuntza ohiturei dagokionez? Azkenien hilabetien jasotzen zenun dana euskera zanez, bultzatu itxitzu bai erderaka da gitxia ausartzera. Igual ez konstientea, eta ez dakit igual ez dut esaldi oso bat erdarazen, igual itzatzuko euskaraz eskotzen dezkit. Herria bueltatzeakoan da berriz pixkat gaztelera erabiltzen hasteakoan, bai aldatu ziala nire hizkuntza ohitura horiek. Apur bat gehiago hitz egin dute euskeraz, azkenean dana aldatzea zaila egiten zait, baina nik oin euskeraz pentsatzen dut, lehen ez nuen nolan egiten, da uste dut hori badela aurrera pauso bat. Aizu, horrelako iriziak entzuteak poza emango du, ez? Bai. Oso posgarria da, beti dira oso posgarriak aldako hitzak, ez? Aizu, Aike, amaitu elkarrizketa. Flakofonki deika daukagu eta. Flakofonki? Ze ote du oraingoan? Kaixo, Izaro, ze moduz, ondo? Uste naiz. Hori, gauza bat,
jarraitzen dudala, nire euskera hobetzen saiatzen ez, horako zerbait. Apai. Eta, esketakit, gazteriaren hizkera abantzatzen da a toda hostia. Bai. Kristo bat dau. Orduan agertzen dira hitz berriak eta ez dakit nola euskaraz esan. Orduan, ea lagundua dira zuen laburo hontan, ez? Orduan, ekarri ditut bi hitz. Lehendabiziko hitza da, nerfear. Vale, nerfear. Jarriko dizuet kontekstuan olertzeko be. Adibidez, bazaude jokatzen al Black Ops 2, zombietan ez, eta tokatzen zaizu la Raigan. Eta Raiganak hiltzen ditu zombie guztiak deuna, orduan jendeak esaten du, buah, hay que nerfear la Raigan. Es muy fácil, así. Orduan hori. Ea lagundu aldia zuen horrekin eta bizi. Eta orain, ez dakit, TikToken eta hola agertu da, hitz bat deitzen dela aura. Adibidez. Tipo batek, saiatzen da egiten backflip doble bat eta ateratzen zaio. Eta gainera neska polit baten aurrean. Eta orduan jartzen du, aura plus egun. Orduan hori, ea laguntzen dira zuen horiekin. Venga, guapa, barkatu, aur. Ea, eta nik nori galdetuko diot hau? Kikeri galdetzea alperrik izango da. Eta ni ere jada ez naiz hain gaztea. Baina, uste dut badakidala noren gana jo. Bueno, erronka eharra jarri digu, Flako? Bueno, Aitziber eta Luken, Azpeitiarrak, Josu, Luma eta Nora. Zuek berriz, Zarauztarrak. Ezagutzen zen dituzten, hitzak, esamoldeak? Ba ez. Esan berra dago, nerfeatu nahi behintzat. Lehen aldia. Bai, txunditu eta utzit. Zuei zerbait okurritu zaizue? Guazen papela berdintzea, edo... Parekatzea, hola zerbait. Eta beste hitzarekin? Aura. Nahi okruzait ikiarria. Baina, txukuna izatea bezala. Baina, txukuna de bai alde izan mozkortzau denen. Zer izan daiteke? Mozkortzau denen. Zor berak adibidea ematen du, backflip edo bikoitza egiten duen pertsona bat. Eta hori bukatzen dunean, zer esango zenioke? Eleante. Bai. Eleante. Txukuna? Bai. Oi makinea. Bai. Oi, arra, arra pertsoni edo, hola zerrai. Nei berriz okurritu zait, Txalo Plus. Ui bai Txalo Plus. Ondo ikustete, Engantxe eukilek egitzu bat. Zuek, badira hitzak, badira esamoldeak. Bai, guk adibidez, parranda testu inguruan daula asko erabiltze dugu, txalainean itia. Oida, bai. Hori askotan erabiltze dugu. Guk mozkorrar luen. Bai, oi zeperina, arrapa ikena, arrapa ona. Oi, atxurrea, baita ere. Hau pertzaze gau bakarrik, o... Pertza. Pertza joatea bakarrik. Bai. Edo, bokaila berdi pertza ingo aldeu, erdi bana. Gero, asko esate gore lepo. Hori entzun da, baina zuei, azkaitearra. Igual izatea, aiz natuala. Hori jende asko izate jo guk berez. Natula altzea, aldrebezkein bat indakuen. Guk asko erabiltze dugu, chill, hola. Nik adibidez, lagunai asko esate, guazen kafe bat hartza modo chill. Oida. Eta da modo lax bezala, modo lasai batean bezala. Adibidez, olako hitzak gure gurasoa jo esatizkieu eta behaiek ez du ulertzen. Esateko zer da hoi. Baina azkenen gure gurasoan garaian iguala pasatzen zeuden hitz pilua guk ez ezkigunako hain zen nahi duen esan, porque behaien garaian erabiltzen zian eta bain ja ez ditugu erabiltzen ordugun. Eta hizkera hitz esamolde horiek nola iristen dira zuen gana? Bai, nik antzematela gazterien inguruen gero oin, sare sozialetatik da erdal edo ingles hitz gehiago datozela. Bai, erdal kutsu gehiago hola, baina, nik uste bai dala sare sozialatiken edo... Moda garaiek eta iziteenak eta... Azkenean guk hitzak hartu ditugu mobiletik eta hola gehien bat. Eta guk erabiltzitugu jendeak erabiltzeulako, porque nahi atatzeit olako hitzen bat etzei sartzen ja esatia, baina aitzen Errepikapena, ez? Hoi da, azkenen... Modan dago eta orduan bani ere bai izaten gona. Argi dago hizkuntza bat ez dela uniformea. Eta eraldaketa horrek egiten duela hizkuntza bera ere aberatsago. Txalo plusak zarete. Hautsi dira tabu kulturalak, dantzarekiko arazo moralak. Ainhoa, eta zuk erabiltzen alduzu horrelako esaera bereziren bat? Erabili igual ez.
baina oain dala gutxi ikasitakoa dizerdit. Aha. Dizerdit. Pentsatzen dut izango dela gaztelaniako melazuda. Bai. Nik erentzun izan, dizerdit. Beno, haizu, zu hain gazte zara, ni ere ez, baina gazteen artean asko biltzen zara. Zer diote gazteek euskararen inguruan? Lekuan gauza desberdinak aitzen dira, eta norbean testu inguruan arabera ere aldatzen juten da azalpena. Gure ohiko diskurtsotik, in behar da, berreskuratu behar da, in beharko genuke gehiago. Esango nuke adostasuna badaola, baina hor badau nahi bat eta ezin bat. Esango nuke arrazoiak asko daudela. Eta arrazoioien artean zeintzuk izan daitezke hola aipatuenetakoak? Nire lagunak ez du lertzen, ez da egiten, edo ez naiz lehenengoa izango. Badaude beste batzuk lotxari lotutakoak, igual estrategikoak ere bai, noiz zer erabili. Zango nuke batzutan hori, errealak diala eta beste batzutan ez, nahi dut, baina nahi dut enkajatu. Eta nahi dut, baina igual ez daukat nahiko autoestima modu asertibo batean erabiltzeko hizkuntza. Zan nahi dut ez daukat nahiko indar, nahiko nuke noi libre itxeko. Eta orduan gogoa ere igual pixka bat aldatu itxen da. Nahi dut, baina igual ez dut beste nahi. Ez dakit. Baina orokorrean esango zenduke nahi bat badagoela euskara sustatzearen alde daudela gehienak? Nik esango nuke badagoela adostasun hori, igual irrika, proaktiboa ez. Kontua da hortik saltoa ematera zenbat indar behar deten. Agerian gelditzeko, jokabide desberdin bat erakusteko lagunen artean. Eta nola lagundu daiteke salto hori ematen? Nik esango nuke badaudela berez laguntzen duten momentu batzuk, ez? Eta igual aldaketa potolo bat iken danean. Igual nera bezaroa ez da momenturik errexena, nahikoa pelea personal badazkagu adin horretan. Eta esango nuke gaztaroan oso importanteak diala pertenentziazko taldeak. Pertenentziazko taldeak berdintzait musika afizioagatik izan, edo beste dozein arrazoikatik, eta taldean euskera zinezkero, segurasko, nire aleginak koste txikiagoa izango du, zerbait ona ematen dialako. Hori ez dakit nik helduok sortu ditzakegun gune horiek. Gure aldetik... Lagundu bai batzuetan, ez? Sustatzen. Uste lehenengo galdera asko itxen gure buru bai. Galdera asko, ze azkenian guk testu inguru bat sortzen dugu, eraikin dugu. Eta gaztien joerak erderara testu inguru jakin batean egin du. Eta netzako importanteena gazte horren aulkilan jartzeko gogoa. Ze zailo pasatzen? Zeatik, ze galdera horiek baina ulertzeko. Ulertzeko eta jakiteko benetan, eta negoziatzeko zertan lagundu aldizut. Netzako gehiago da ereite lan bat, bai? Nola inpakiak zure barren horrekin. Nola bilatu aingura horiek zure identitate linguistikoakin, ez? Askotan ez dut nire buruakin identifikatzen. Eta horra adibidez, niretzako arrakasta handi bat izaten da, rekonozitzen naizenean komunitateko parte. Hori izan leike bat. Eta euskal kultur konsumoak lagunduko luke prozesu horretan? Bai, eta baina uste dela ezinbestekoa. Uste gure hizkuntza komunitateak etorkizunik eukiko badu, kultur kontsumo horretarako atxikimendua daulako izango dela. Malko Boskote Oñatiarrak 2023an abiarazi zuen bere ibilbidea. Eta 2024ko Gaztea maketa lehiaketako irabazleak dira. Bestalde, Barrexerkak 2018an plazaratu zituen bere lehenengo bakarrizketa, antzerki eta esketxak. Gazteengandik gazteentzat euskaraz sortuak. Bere banda 5 idazle gaztek osatzen dute. Eta 2023ko abenduan argitaratu zuten lehen dabiziko autoekoizpena. Maili, Maialen eta June, gazteak, emakumeak eta besteak beste kulturgileak. Zuen proiektuen hasieraren inguruan galdetu nahi dizuet. Zuek June adibidez, zerk bultzatu zintuzten B banda gazte idazleen taldea sortzera? Bueno, gu bostok Urruzuno literatur lehiaketako egonaldin ezautu genduen elkar, eta hango elkarrizketetako baten komentatzen gendun nola zirkuito literarion 18 urte betatzen dituzunen bada on nola baiteko utxune bat bezala eta gelditzen zea nola ezer gabe bezala idazteko motivazio gabe, bai lehiaketa gabe. Eta hasieran erdi bromatan esaten gendun, igual guk sor genezakela zeo zer, eta hortik hasita Mikel Aion idazlea zen, zitzaietako bat, eta hark animatu gintun desente, broma hori pixkat egi bihurtzea. Eta holaxe, hasi ginen.
Eta Maialen, zuen kasuan, nolatan sortzen da Barrexerka bezalako antzerki talde bat Donostiako testuinguruan? Nik uste ere antzeko, utxune batetik ikusten genuen guia denak geuden antzerki eskoletan eta bar, eta bai ikusten genuen emanaldiak eta ez direla oso anitzak esan dezagun. Ez egon emanaldi asko gandik gazten, zatu humorez, horrelako formatu batean egin da. Orduan, animatu ginen gu sortzera, kontsumitza gustatuko litzaiguken zerbait. Hola, inungo helburu handiagori gabe. Zuek Maili, Oñatitik, zein helbururekin sortzen duzue Malko musika taldea? Helburu zehatzik barik. Musika asko entzuten du eta kontsumitzen geben horretik abiatuta, erabaki geben talde bat ikia ez. Falta batetik, ze taldiak Euskal Herrian asko dauz, baina hori, barruko zerbaitek mobiuta, erabaki geben taldea sortzea. Neskak, zuen kultur sorkuntza osoa euskera hutsean da? Nik uste dela gu behintzat gure kasuan erosoen gauden hizkuntza, gure ama hizkuntza da, eta Barrexerka ezin da ulertu ez bada euskeraz. Eta orduan baldintzatzekotan, eten duna da dena erraztu. Ingeles humoregiek, humore inglesa ziten duten bezala, gu gure hizkuntzan. Takillo. Gu ere nahiko antzeko izan zen, autu nahiko inkontzientea esangoet, baina politikoare, bai nik uste hizkuntza baten eta kultura baten alde egiten dena. Nik uste eta asko baldintzatzen dola bizigean eremuk, eta gu eremu euskaldun baten bizi izatek igual eragin digu nahiko natural astea euskeraz, baina nik inguruko sortzaietan edo nabaritzen dut batzuk autu politiko bezala hasten diela euskaraz sortzen. Nik uste dela nasketa bat, ze igual nahi gabe hasten zea, baina nahi gabe haste horretan ere konstientearitzea izaten karpen bat ari zehala egiten, komunitateari, euskera sortzen, umorea, hor azkenean badago politikotik, bai. Nere kasuan izan zen autu konstiente bat, ze entzuten hemen musikia etzan euskaraz hasiera baten, eta gero bai esanen, Maili, hori aldatu inbidan zerbait da, ze hola ez dozu sortuko euskaraz, eta hori, entzuten hasi nintzanean, sortzen hasi nintzan. Zuen belaunaldiko gazteak gogotsu somatzen dituzue euskarazko kultura sortzeko? Nik esango neke baietz. Oñatin eta gure baiaran euskara asko erabiltzen da, eta etxian dau, kalian dau, lekudanetan dau. Orduan, nik uste justo nire inguruan, jentiak badakola gogo hori sortzeko talde pilia dauz, euskaraz egiten dauenak, aurkezpen asko dauz euskaraz egiten dianak, eta nik uste dut baietz. Eta nik uste dut ere sortzeko badagola motivazioa, ze ikusi da euskaraz kontsumitzeko gogoa badagola. Orduan horrek ere ja bultzatzen du sortze horretan jarraitzera, eta guk Barrexerkan ikusi dugu, emanaldia Donostian estrenatzen dugu beti, eta ikusten dugu nola jendea beti datorren edo monologotan, bakarrizketetan esaterako, da formatu bat, azken urteetan pixka bolo-bolo da bilena ez, loratu dena, eta loratu bada izan da ere, eman zaiolako konfiantza bat, eman zaiolako plaza bat, eta plaza horietan ikusi da, benetan jendea kontsumitu nahi dula, tardun jendeak sortu ere, kontsumitzeko gogo hori dagolako. Zuen sorkuntza ze publikoren gana iristen da? Euskalduna imaginatzen dut, euskaltzalea agian, eta detektatu duzue beste publikoren batera iritsi zaretela? Guk bai, eta euskaltegiei esker izan da. Ze euskaltegitatik bai iritsi zaigu jarri dituztela gure sketxak, sarean eta bar daudenak, eta orduan sketxoietatik jendeak ezagutu gaitu, eta gero batean bukatu du emanaldi batean. Orduan alde hortatik, eskerrik asko euskaltegiei. Azkenan aipatu duzu ez, Maialen zuek hasieratikan ere sortu nahi zenuten gazteengandik gazteentzat. Bai, baina gero egia da, etorri izan dela askoz belaunaldi helduagoa eta superondo pasadula ere. Gure kasuan nik uste euskalduna bai, hori bai, baina euskaltzalia bai eta ez. Batzuk bai uste dut euskaltzaliak diala eta euskaraz kontsumitzen dagoela kultura, baina beste alde batetik bai sentitzen dut dauzela entzule batzuk musika orokorragoa danez edo igual entzun bai, baina gero euran playlistetan badakoi beste hizkuntza batzutan dian kantuak, ez? Orduan horrek asko posten dut. Amaitzeko, ze proiektutan zabiltzate orain eta zer daukazue buruan etorkizunera begira? Orain arte 3 ale atera diteu, 3 nahiko desberdinek elkarren arten, eta orain 4. bati begira jarrita gare, hasiera oraindik ideiak botatzen eta elkarrekin idazteko modu berri
arakatzen edo. Bestalde, bueno, aurre ideia makarrik geldituta dago, baina nahi genuke noizbait aurrez aurre zehoze. Zuek barrexerkatik, nari geha sortzen urrengo emanaldi berria, esteinatuko degula datorren maiatzean, Gaztestenan, Donostin. Orduan, buru belarri orain sorkuntza fase horretan, bai. Bai, zuen kasuan, ze proiektu buruan? Bigarren diskoa, kontzertuakin hasiko gara eta hori. Neskak, plazerra izan da zuek entzutea, jarraitu egiten dezuen horrekin, bai? Eskerrik asko. Gaztetasuna, denboraren poderio, sendatzen den gaixotasuna dela esan ohi da. Gaztaroa gaixotasuna baldin bada, orduan, zer da zahartzaroa? Bizitzaren beste garai bat, gaztetasuna bezalaxe. Ea iristen garen. Hala hobe, bestela seinale txarra. Aizu, eta egia ote da urteak eginala jakintsuago egiten garela? Urteek esperientzia ematen dute, baina gazte jakintsu askoak ere ezagutu ditut nik, eta ez dizut inoi behiratzen. Hala ere, gure gaztaroa oso ezberdina da zuen gazte garaitik. Bai, gauzak asko aldatu dira, eta euskarari dagokionez ere, zuen belaunaldiak jakindu bide berria zabaltzen. Hori da, garrantzitsua da, bide berriak irekitzeko eta euskararekin jolasteko gure modu propioak topatzea. Bai, hoxe, bere garaian guk geuk eta gure aurrekoek egin zuten bezala. Datorren hastian, gehiago, bien bitartean. Gazte izan eta hobeto bizi! Ezin bizi naiteke